azkenengo plan estrategikoetan beti sartu dugu aliantzak sustatzea. Eta kasu honetan, begi honez ikusten dugu ezagutza munduan, denon artean, aliantza on bat egitea. Zertarako? Proiektu handiagoak egiteko. Batez be, egingo dugune da kolaborazioie, talde lana eta ezagutzie. Eskualdekue eta lort ezberdinetapue. Sareak eta harremanak eraikitzea eta Mondragonera hurbiltzea. Interkooperazioko espazio bat izatea, eta hortik etorkizunean gizarteak, Mondragoneko enpresak, eta orokorrean gure inguruko enpresek dituzten ezagutza eta talentuko beharroiei erantzun potenteago bat eman ahal izatea eta horretarako lan egitea denon artean. Esperientzia kooperatiboko oinarrietako bat hezkuntza dela sinisten dugu, eta horrela sinistu zuten ere bere garaian Arizmendi ikastola Mondragon taldeko partaide izatearen hautua egin zutenek. Gure esparrutik, hezkuntzatik, identitate kooperatiboaren eraikuntzan badaukagu zerreina, eta etorkizuneko Mondragoneko kide edo gizarteko kide izango diren hauen hezkuntzan gure alea jartzea. Ikerlan Mondragoneko ikurba da, lehengoko zentro teknologikoa, zentro teknologiko nagusia, eta guk naturaltzat hartzen dugu proiektu honetan egotea. Horregatik parte hartu dugu bai definizioan eta bai sorreran, eta bertan egotea gure dugu. Eta espero duguna da, kooperatiben arteko ekosistema berri honen bidez, balio erantsi bat emotea gizarteari eta kooperatibei, eta erronka honei aurre egiteko laguntzea. Izango da bereziki daukagun ezagutzaren garapen horretatik, izan hezkuntza berrikuntza, industria sortzaile eta kulturalak, hau da ikusentzunezko komunikazioarekin lotura dauken alderdiak, humanitateak eta kooperatibismotik ekarpena ingau gure proiektu orokor honetara. Eta zentzu horretan, bai diseinatu, bai garatu eta bai implementatu hezkuntza erakunde ezberdinekin gai hoien bueltako proiektu esanguratsuak. Politeknika Txorierrin ilusio handiz bizi izan dugu ezagutza dibizioaren egituraketaren prozesu hau. Proiektu honetara batzen gara ezagutza eta lankidetza eredu berriak eraikitzeko asmoz. Erronkak aurrera eramateko eta Mondragoneko sarea eta gainontzeko kooperatibekin ekarlanak sustatzeko. 2002an sortu ginen, tokiko garapena bultzatzeko, Lortek Goierri baiaran, eta 2014an Mondragoi korporazioko barneratze prozesuan sartu ginen lanian, eta gaur da eguna ezagutza dibiziorako barneratze momentua iritsi zaiguna. Txikia gara eta uste dugu aukera bikaina izango dugula beste kideekin batera proiektu handiagoak eta konplexuagoak aurrera eruateko. Ezagutza arloan gauden zentro ezberdinek erronka konpartitzen dugu eta helbururen batzutan lerrokatute gauz. Beraz, argi sentitzen dugu lehartik erretik alkarregaz indartsuago garela. Ezagutza jarriko dugu mahai gainen eta gure lan egiteko moduek, ez? Dibizioak Mondragoneko orbanoetan duen presentzia sendotzen du, eta nola ez gizartean eragin handiagoa izaten balio kooperatiboekin, talentu gehiago sortzen eta taldearen lehiakortasun sozioenpresariala babesten lagunduko digu.